Bueno, eta zer topatuko dugu diska berri honetan? Antza askokiko aurrekotatika, eso gauza berri asko topatuko ditugu? Eske, gure bidean dau, azkenean gure evoluzio bada, urteekin aldatzen goiez, da musika ezberdina entzuten, da hori dau, ez? Bada ezberdina, bai, zein dugu lan 5 ekoizle ezberdinekin, eta 4 estudio ezberdinetan egon gara. Orduan, bai. Hori izan da ona, pixka liozua edo lagungarri indizue? Oso liozua izan da. Baina hola ikutu desberdina topatzeko du, ez da? Baina azkenean dau emozio bat hau hor. Gauzak danak bardin egiten basuz, gelditzen da dana pixka bat, ez dakit, sosoagoa, ez? Ta hola nein da, uste dala, daukazu olako bitxo bat tripan, egiten dozula azkenean lan hobeto, ez? Osea, txaustensoago, eta orduan ateratzen dira uste gauza politauak, ez? Dagoelako tensiño hori. Orduan, bai, izan da lan gogorra, urten gara gure beti ez jata guztetan bat ere ez esaldi hori, baina nahikotan esate dut hori, zona de konfort, horretik atara gara, ez? Azkenean, hori, joan gara Kataluniara, ezagutzen ez dugun pertsona batekin, ezagutzen ez dugun estudio batera, 2 abesti grabatzera, ez? Eta hasieran egin behar zara pertsona berrietara eta hori dana. Darduan, hasieran nahiko kagauta gonginan, baina gero supergustora. Supergustora eta izan behar du kristona berazgarria, gero. Bai, ikasten dozu pilo bat. Zein da ze ezin, bai, igual. Karo. Nik esaten detena jatetxe eta jute geanian, bai, azkenian jatetxe askota gustatzen zaigu jutia, eta tanetan ikasten dezu zerbait berria, ikutu berri bat, edo ze ezin nik beti hori esaten dezea, sekulako kagadak egin, da hortik behi ikasi, ez? Noski, bai. Ondo. Tarduan, diskoak badeko hori, freskotasun hori, ez? Joan gara, abestiak egiten joan garen bitartean, grabau duguz, iaia jarraian, orduan oso fresko dauz. Disko baten luze hau gelditzen da dana, eta igual beti abestiren bat gelditzen da pizkatzu bat, ez jakola behar dauan berotasun hori ematen. Eta binaka eginda, dauko, hori, fresko dauz eta mimo guzti hartuta, ez? Eta ni pentsatzen dut hori horrela egite gore bai, pizkat esperientzia ukiar da zuek bezala, ez da? Hasiera batetik hola, alde batetik bestean, zuek hainbeste esperientzia ia, ez da? Joaten bazara, olako leku batera, ezagutzen ez duzun ekoizle batekin, eta ez baduzu kontrolatzen medioa, hau da, estudioa, eta izan bida zoramena, eta izan bida txarto pasetako. Baina holan disfrutau dugu, eta oso gustora ibili gara.